Kaixo egunon, bebia gainditu duzu, baina uste alduzu ez duzula flow nahikorik. Donostiako lagunen bisita duzu etxean eta pixka bat galduta aurkitzen alzara hitz egiten dutenean. Lasai egon. Hoy te presentamos 5 palabras en euskera 100% postureo. Oh my god. Bost, datsegit. Atsegin dut esan beharrean, esan ezazu, datsegit. Tonu gazte eta moderno bat emango dizu datsegit erabiltzeak. Adibide bat. Instagrameko zure kontua asko datsegit. En castellano sería me gusta mucho tu cuenta de Instagram. I love you. Lau, afixa. Kartel esan beharrean hasi afixa erabiltzen. Iparraldeko ikutu exotiko bat emango dio zure hizkerari. Afixa, afixa, afixa. Ea, errepikatu nirekin. Afixa. Adibide bat. Zetaken kontzertuaren afixa ikusi nuen Bilbon. Hiru, bolo-bolo. Gazteleraz de boca en boca edo por todos lados esan nahi du. Egia esan, gustora erabiltzen da edozein esalditan bolo-bolo. Nire eguneroko esalditan adibidez, bolo-bolo bat sartzen saiatzen naiz beti. Adibide bat, bolo-bolo dabil kalean zure ezkontzarena. En castellano sería, está por todos lados lo de tu boda. Bi, aita ginarreba edo ama ginarreba. Bietariko bat erabilizkero, aurrean dituzunak aho bete hortz utziko dituzu. Gazteleraz, suegro edo suegra esan nahi dute. Eta euskaldun asko izertitan blai hasten da hitz horiekin. Ez da raroa nire suegroa edo nire suegra entzutea kaletik. What the fuck? Adibide bat, nire aita ginarrebaren etxean afalduko dugu. Cenaremos en casa de mi suegro. Eta bat, mila esker. Egunerokoan milaka eskerrik asko entzuten ditugu. Eta noizean behin, mila esker edo esker milaren bat entzutea eskertuko dute zure lagunek. Zerbait eskertu nahi duzula? Esan esker mila. Esker milarekin nekatu zarela? Erabili mila esker. Aurrean duzuna harrituta utziko duzu. Ei. Hau aipatu gabe ezin dugu bideoa amaitu. Kontuz eskerrik erabiltzarekin. Bai, eskerrik bakarrik, ez eskerrik asko. Eskerrik. Mesedez, kendu burutik ideia madarikatu hori. Eta zuk, zeintzuk dira zure hitz gogokoenak zure euskara mailaren itxura aldatzeko? ¿Sabes alguna palabra más de postureo en euskera? Horrela bada, idatzi mezu bat azpian, bai, hor azpian. Eta beste barik, bideoa gustuko izan baduzu, eman like bat, arpidetu eta elkar banatu. Ondo izan eta agur!